asko eta zorionak ona etorri zaien guztioi. Hore bada Pañaiko alkate izetie, eta ezinezko izango zana Eusko Barik. Gaurko egun honetan bizi duguna, Eusko Barik ezinezko izango litzake. Bezarka eta gur bat ere, Euskal Herritik urrun ziegetan zein deserrizen ospatzen hariko dira egundak eta egundak Euskal Herritarrei, beraiek gabe ere, hau ezinezko izango litzateke dago. Maite zaituztegu. Esan beharra daukat, egia da, ere, aspaldian herri honetan egon den ilusiorik handiena piztea lortu dugula. Ilusio eta esperantza horren ondorio dira Mañarian eta Euskal Herrian emandako emaitza guztia.